zorionak, garaipen bikoitza taldearen gaurkoan Urdiainen, Maria eta zure artean, erakustaldi polita eta elkarrekin indezuela gaurkoan Urdiaingo ziklolos honetan, nola junda? Bueno, bai, bion artean egin dugu lasterketa osoa, lasterketa gogorra izan da, baina bion artean ondo eraman dugu eta ondo, posik. Maria hartu du lidergoa hasieratik, zu bere gurpilera, eta itzuliak pasala, hola mantutzen zinaten, eta atzetik, Intza eta Barreko txorrenduariak, geroz eta urrunago, lasai eta eroso, ez? Bueno, biak joan gara gustora, baina, lasai ez gara joan, baina, bueno. Euskadiko txapelketaren atarian, entrenamendu polita, sentsazio onak, horrengo astean, urteko lasterketari garrantzitsuenetako bat iritsiko da, eta gainera etxean, ikurrinaren maiota behi izan. Bai, urrengo lasterketa etxe ondoan da, eta, bueno, saiatuko gara ondo egiten, eta, bueno, bai, entrenamendu ona izan da, eta sentsazio onak eduki ditut. Zorionak. Eskerrik asko.